lekukoan sartzeaz arduratuko diren privilegiatuen. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Urdaztubi ere! Urdaztubi ere! Haupa urdaztubi! Bideuntatik sekula ibiltzeko akorrika. Ez dakigu segurko furgonetan pasatuko da, pasatuko da, bai. Hemengoak hasi dira urduri jartzen pixka. Ez bada pasten, martxatrasak goitiraino horri. Matxo, hartu lasai. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta bueno, aurten herrian tokatu zaitza, baina berran behar da, itzeneko urtetan ere, aski urrunak izan zatela, kilometro erosita, lasterka itera korrikan alde, euskarain alde, eta horregatik guztiagatik eskermile, ugarana, eskermile, mauniara, eskermile, urraztu biharrak. Txalo bero batzue, hau da zuen momentue, gozatu, duen herrien, denbora ederra, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Dena Maldabeiti herriraino, Hemen furgoneta frenatzen askila. Bagazi! Historiarako momentue, dentze momentue gehiago. Duela da urte lehenbiziko aldiz pastu zen korrika zugarra murditik. Eta gauza bera inen du, Urdaztubitik lehenbiziko aldiz pastu. Urdaztubi herri eskualdune. Generazio, belaunaldi, eskuara hau pastu duena. Eta orain, bere opari txike izanen duena. Hau pastue, gora Urdaztubi. Haupa Maribi, goiti lekukoa. Jipi japa, jipi japa! Haupa! Izterra nekatuko dira hemen Maldabeiti, Maldabeiti gehiago. Guazi, nahiatu gara Urdaztubide! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuek! Urdaztubide! Urdaztubide! Eta lekuko aldaketa Urdaztubi sarrerak! Historia Urdaztubi ongi etorri korrikara! Eta korrika ongi etorri Urdaztubide! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuek! Haze momentua! Haupa Urdaztubi, ongi etorri korrikara! Eta korrika Urdaztubiko karriketa lehenbiziko aldiz 2026ko martxoaren 24. Haupa zuen! Urdaztubi ere! Urdaztubi ere! Urdaztubi ere! Aitu dezatela Urdaztubin eskuara bizina igule! Eta eskuara bizatela! Haupa zuen! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa! Haze karrike eta bazter politak Urdaztubi! Eta kamera honen bitartez Euskal Herri guzti ikusiko du! Herri polita euskaraz bizidera! Euskara dela mengo lehendabiziko hizkuntze! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa euskararen normalizaziora! Haupa eta lekuko aldatzea! Urdaztubiko gazteak! Urdaztubiko herritarrak! Eskermile korrika laguntzeagatik! Eskermile korrika batzorretan parte hartzeagatik! Eta haupa, hau da zuen momentu Urdaztubin dago korrika! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa!
Urdazubi ere! Urdazubi ere! Doike Urdazubi eskuaraz! Euskaraz izan behar data! Jipi txapa! Tranquil, tranquil! Furgoneta ez da eskapatuko! Eren sugeren itzala Santa Grazitikan Zarra kastelura Momentu historikoaz gozatzeko denboretan ez Goraren auzolan eredua Haupa zuek, haupa Urdazubi! Mira ze karrotxoa! Ere bagara Sorgin baten azken kanta itoizkoka Haupa zuek, txalo bero bat, hoi pentsatu duena! Zergar euskara beraz bagara Baixux eta erramunen herrian Maitasun eskutiz baten bide luzea Jipi txapa! Siberutik mendebaldera Jipi txapa! Junkeraren fandango berri bat Urdazubi ezala ere! Iraia berri baten Urdazubi ere! Haupa Urdazubi euskaldune! Historiako momentuez, korrikan historian euskal historia! Urdazubin historia! Korrika Urdazubiko karriketan pastuek! Gailur berrie, karrika berrie, korrika! Gara elorretatikan Herri berriek! Urainaldera Aurpegi berrie! Eraikitako mila Hala behar du. kartxola Tajlatik gazara Hor da gure gogoa Haupa iraia, aintzine! Goiti lekupoa! Jipi txapa! Zaretuz lurra Jipi txapa! Hartzai gazte Goia bat Urdazubi kontu euskalduna! zarretan Barinako bidane baskaran Maitasun eskutiz baten bide luzea Siberutik mendebaldera Urdazubiko gazteak lekukoakin! Junkeraren fandango berri bat ezala Behin baino gehiago egon duzu lekukoa, baina herrian lehenbiziko aldi! Korrika! Arranoaren egaldia lumadi berriaz Venga, oraizue! Irrintzi zarra dao gaztetan Gailur berrietan Lau buru bat gato batean baino Euskara gara Ilargirik gabe marea gora Nola bestela, Bai! nola bestela Bueno, Urdazubitik, Urdazubiko gazte kilometro gutxi baino lehen inen dugu argazkiko bat, Urdazubiko guztiekin hemen Maldatu gatu da, esaten dut, Baino, jautxiko gara, beiti eta bat biru erran, eta anibeleko saltoa beiti bat bita iru! Haupa Urdazubi! Aldia lumadi berriaz Goazin aintzinera! Irrintzi zarra dao gaztetan Xarretako bazterretan korrika! Jipi txapa! Haupa! Hemendik azten dire euskal sustraia. Hemen dago Azularren etxea, urrun gabe. Urdazubin berea. Hau da euskararen historia, euskararen oinarriek, sustraia. Haupa Urdazubi! Eta orain bizigaren guztien ardura da, eskolaz bizitzen segitzea inguruko guztiekin, ahalik eta gehien eskolaz zitia. Hoi da gure ardura. Sare sozialetan, karriketan, bazter guztietan. Jipi txapa! Haupa Urdazubi, Urdazubi ala. Lasai. Ez dugu prisi. Eta ilun batean eskutatuak nituen eman gabeko musua. Udaberri eloratu da Urdazubiko bazterreta. Erre barre artean bote bana eskuan emango dizkizu dena. Zure arnasa sentitu nahi du, zure alboak goizero esnatu, eskutik heldu mugak gainditu, txalo guztiak kantu
Jipi japa, goiti espe, urdazubi, goiti, haupa zuen, haupa urdazubi. Eta urdazubiko, gaztek urdazubiko, Zugarramurdiko aurre inbastuko diren lekukoak metro guztidea. Urdazubiko eta Zugarramurdiko eskolen guraso elkarren kilometroa aialatuko baikera gantxe. Haupa Ruzlebuerrak, Kemile, eta ongi etorri, Urdazubiko eskolako ikasleak. Jipi japa! Jipi japa! Urdazubi ere! Urdazubi ere! Haupa goiti lekukoa, Maili eta Maili lekukoak Maili Jimenez, etxelekukoa, lekukoa, eta Maili Otegi eta Zari Bizkaina hoen abiera la kategori. Haupa zuen! Jipi japa! Mancho! Jipi japa! Ez da hitzen, zego saldo edo. Jipi japa! Orain bai, haupa zuen. Mancho. Haupa txiki. Eta orain inarrak altuz, epitean nimeleko maldaik jarko dugu, Urdazubi ere! Urdazubi eta Zugarramurdi ere bai doike. Zugarramurdiarrik bada hemen? Zugarramurdiarrik ez? Non, atzetik? Bale. Eta Urdazubikoak nor dira Urdazubikoak? Opa, herri guzti hemen dago, Urdazubi utxa galitu da doike herria. Opa zuen. Jipi japa! Haupa, bagazi mantxo, xaretako lurretan barna. 24. edizioak korrikak, Euskaran aldeko lasterketa, Antimeleko lasterketa. Hizkuntza lau ezetara zabaltzeko. Urdazubin ez balima da Euskara solasten, solastuko gara Euskara. Guaz irentzinen. Irakasleak ere badire lasterka edo nola? Bakarren bat bada, bai. Eta gurasoak ez? Gurasoak aiko dira? Ikusten, telebistatik ikusten. Haupa! Goiti lekukoa! Hanko rinko lasai, Jipi japa! Hau igual ez da momentu hona ez hori egiteko. Opa, mandamen akitzeko, lehenbizikoa, Emekin dartxu luzakarren goxoan. Haupa! Bideak doinuak dara matzagun kolkoan. Ilargi berriak lagunzaren ondoan. Bideak doinuak dara matzagun kolkoan. Ilargi berriak lagunzaren ondoan. Haupa, Urdazubiko eta Zugarramurdiko eskola. Jipi japa! Aurreko plazan kopla Jipi japa! Bada etorkizuna xaretan, horako gazteriakin. Ilargi berriak lagunzaren ondoan. Bideak doinuak dara matzagu kolkoan. Guazi nentzinera, Ilargi berriak lagunzaren ondoan. Eta Maili lekukoa pastu diete. Arkaitz eta Ekiri. Eta da, nor da Arkaitz? Arkaitz, komenda, batukara jole arrasos. Hoi hain dudutik. Eta Eki berriz, Kriston pilotari, animeleko pilotari. Hala da? Bueno, hoi erraketan. Haupa zuek arkatzeta Eki. Urdazubikoak zuek ere, edo Zugarramurdikoa. Jipi japa! Haupa, guazi nentzinera. Eta bai hartu atxa, ontzoko malda egiteko beharko duguta.
Bueno, Urdazubira iritsi gara, ikusi dugu dagoeneko giro ederra dagoela kaletan, zer modu zuk usten dut hartu behar duzuela, ez? Konten? Eskolatik pasatzen da urten eta guraso elkartea erosi dugu kilometroa, hasi que gozatzera. Eta euskera apoiatzera, ez? Azkenean apoiita da eskolatik pasatzea eta besta. Bai, eta horko ditugu aurrak, uneraino irizten dire, eta hemen egiten duzu aldaketa bat, edo nola? Bai, gero Urdazubiko herria hartuko dute, eta Zugarramurdi alde. Vale, pues orduan bagazi Urdazubiko herrikoak ere bizita egitera, esker mila unitza eta mi pasa. Aio! Mantxo! Hartu mantxo lasai! Jipi-japa! Jipi-japa! Maldagoiti ere! Maldagoiti ere euskara eta euskaraz ere maldagoiti. Orain igual xilikinen dugu. Jipi-japa! Zuek zuen rimoan, Furgonetak behar du. Azeleratu zebertzenaz ez du aterako manda. Zuek ez segitu furgoneta, hartu zuen rimoa. Opa, hoi da kasta. Enbrage usaina hemen. Marraztutako bidetik isiltasuna. Jipi-japa! Haupa! Puntu bati begira galtzen dugu ingurua eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak dira aukera berriak. Dira aukera berriak. Haupa! Hemen, malda bukaera. Haupa Urdazubita Zugarramurdiko eskolak. Malda guzien gainetik, eskuaraz. Hortxe. Urrunetik heldu direnak ere, aiatu dire baldan gainera, Mira, hemen gaude, ez? Iñakin semia zarazu, bai? Bueno, ze konten, ez? Aurte nola herritik pasatzen dela korrika eta Urdazubin gaude, eta hemen dugu alkatearen semia. Kontatu pixkeze, konten zaude edo nerbiokin edo nola? Bai, pitxat bai, da lehenbiziko aldia hemen, eta hola itea kilometro bat eta atratzea telebistan, da, bai, pozik. Baina konten ez, ikustuko duzu giro derra aldu zaizu hemen Urdazubiko herritik, aurra, gurasuak, denak elkar. Bai. Bueno, kilometroa bukatuko duzu, ez? Zinduzu hortarako beroketak eta entrenamenduak eta gauzak? Bai, aspaldi. Asia naiz, eta, ni naiz kirolaria, eten dut astero bizikletan igual astean 3 aldiz entreno, eta orduan bai nik uste nagoela prestatu. Bueno, horren hemen duzu hau, eta bertze 10 bat. Bai, venga, ongi pasa, disfrutatu. Agur! Orain ja, sanaraino dena biti, eta lekuko hartzerri bat, eskermile Urdazubita Zugarramurdiko eskolak, eta orain ungietorri Urdazubiko udalari. Jipi-japa! Haupa zuek, eskermile Urdazubiko udalak kilometroa erosteagatik, eta korrikan parte hartzeagatik. Mantxo, hartu mantxo. Margotuko ditugu kolore berriak, irekiko ditugu batera ateak. Mantxo, orain atrako gara. Errepide nauzira eta berriz bilduko gara denak. Irekiko ditugu batera ateak, oi hartzunak ekarri ditzala erantzunak. Korrika malda guzien gainetik, malda guzietan goitik. Aukera berriak. Horantxe, apitzen malda. Aukera berriak. Jipi-japa! Haupa zuen, Horri zuri batek ikipuine derrenak, irekiko ditugu batera ateak, oi hartzunak ekarri ditzala. Haupa zuen, heldu da korrika, xaletan bada. Urdaztuitik Zugarramurdira.
Gozatu momentuan, eta esker mile Urdazubiko udalari kilometroa erosteagatik eta korrikan parte hartzeagatik. Haupa zuek, txalo bero bat Urdazubiko udalari ere, haupa zuek. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuek, badazi mantxo. Orain gibelekoak heldu zezkigu. Denak pilatu arte egonen gara pixkat. Haupa zuek. Talde handian, indartsuagoa garelako. Eta urrunago aiatuko garelako. Jipi japa, jipi japa! Haupa zuek, bagazi entzinera, mantxo. Bueno, eta malda horrek ere selekzioa egin du, berroetar guztiak edo egiten hor. Galdu ditugu bidea. Haupa zuek! Behorta zaldiak ere korrikakin hortxe. Ederra! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuek! Mantxo, ea gibelekoak ainatzen diren. Mantxo. Jipi japa! Oide! Ez dago presari. Goaz irentzinera Zugarramurdiko bidean, Urdazubiko azken etxen bazterretik pasatzen, eta Urdazubin eta biziko aldia bazuen korrikak, Zugarramurdik bigarren aitanen du 4 urte gerago. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuek! Egara pilatzen berri. Haupa ongi beleko biaiek. Haupa! Eldu da korrika Zugarramurdik, eldu da! Urdazubiko udalak eskutan orai, ekukoa eta Zugarramurdiko udalak pasatzen metro batutara. Kasu autoekin eta Urdazubi ere! Urdazubi ere! Doike ba Urdazubi euskaran! Bagazi entzinera! Aekako furgonetakin aurkitu gara, hemen atsedenaldi txiki batean, bai. Egitan badut kuriositate derra jakiteko furgoneta barnetik nola Josu, nola bizi duzun zuek zeren gu beti bizi izan dugu kanpotik, kontatu pixke, zer den furgonetan egotea? Baitu, furgonetan egotea da ikustea korrika beste perspektiba batetik, ikusten duzulako etengabeko zoriontasuna, ezta? Bai. Zaude etengabe jendea pozik ikusten eta korrika, egiteko asmotan. Askotan ikusten dugu atzeko aldea edo telebistan ikusten den irudi politori, baina ere ikusten dugu aurrekaldea. Nola jendea dagoen itxoiten eta hasten den altoka edo urduri jartzen eta hori da, niretzat ikusten dugun irudirik politena da
atzekoa baino aurrekoa. Bai. Eta izan duzu aukerari momentu batean edo beraiekin gelditzeko edo solasteko, ez, eta bakoitzak ze sortarazten dion barnetik edo, zeren denak daude nervioztuak, dena daude hola urduritasun eta Bai. postazun batekin dena nahasita, izan duzu aukera norbaitekin solasteko? Berez ez, ze korrika oso askar doa, normalean ez daukagu astirik hori egiteko, orain, bigarren furgonetan gaude eta bagabiltza orain argazki polite baten bilatzen edo, eta hori, azkenean jendearekin ez gara asko mintzatzen, baina egia da atzekoan zaudenean edo, haiek ematen dizuten pos horrek, ordu luzez egoten zarenean, ematen dizkizu indarrak eta... Zenbateko txandak egiten dituzte, zenbat ordu egoten zarete hemen? Egoten gara 14 ordutxo. Wow. Bai, 14 ordu jarraian egiten ditugu, batzutan gozaltzen dugu arratsaldeko 5etan, edo auskalo, ez dakigu oso... Bueno, gu gaur bezala, baino pena merezi du. Bai, noski. Baina uste dugu gorrena dela ordu aldaketa arraro hori. Arratxez ere egiten duzuen? Bai, egiten dugu 14 orduko txanda, batzuten egiten dugu gau osoa, gertatu zaigu orain arte gauak egin ditugula, eta ja gaur egin dugu gaua amaitu eta eguerdira arte. Eta bihar seguramente apur bat gau gutxiago eta arratsaldera arte. Zenbat deskantsatzen duzuen? Depende ze etapa, badaude etapak oso intentsoak direnak eta deskantsatzeko astirik ez dugunak, baina, depende non gauden eta ze behar dagoen korrikako furgonetan, ze korrikako furgonetan egiten dira lan asko, depende zer behar dagoen, batzuk doaz atzeko furgonetara, deskantzatzera apur bat, eta gero trukatzen gara, baina depende non. Ja, Bai. alden bezala. Hori da. Hau zenbatgarren korrika da zuria? Hemen furgonetan 3. naia da. 6 urte. Bai. Eta oroitzen zara orain dela 6 urte nolakoa izan zen zure lehendabiziko esperientzia eta gaur egun, ez? Adituzula ja urte gehiago, ohitura gehiago, ez? Izan zen oso esperientzia intensoa, azkenean sartzen zara furgonetan eta ez dakizu oso ondo zeintzuk diren zure lanak, gainera emozioa dago gainezka, eta gainera egin zigun oso eguraldi txarra, kristonotza, eta, hori markatu zigun. Baina errepikatu duzu? Noski, bai, errepikatu dugu, eta gainera aurreko urtean eta aurten orain arte behintzat egin digu oso eguraldi ona, eta, horrek laguntzen du, baina, jendearen berotasunak momentu txarretan, laguntzen du pillo. Nik espero dut, hemendik 2 urtetara, berri zuri elkarrizketa bat egitea. Ederto, nik espero dut bai. Venga, esker mila unitze, gu bagazik horrekan aintzinetik. Oso ondo. Esker mila. Egunon, zu Urdazubiti paztu gara, Zugarramurdira iritsi gara, ez? Aurten herritik pasatzen da, pentsatzen dut ilusioz beti esperuko duzuela korrika. Kontatu pixke, ze emozioak edo egin duzuen urduri zaudeten? Alo, indugu, beti bezala, urduri, ez, hau, jauzaia dugu, olako besteitea azpalditik da, ez, ilusioakin, gogoekin, bai. Ikusuko duzu ez jende pila heldu den Urdazubititik, pentsatu hemen ere Zugarramurdin espero duzuela. Gertatzen dena, hemen Maldagoiti jende gutxi animatu dena, han plazatik Malda biti baita, han geixo izan da, bada jendea iniz bai. Guk orain harrapatuko ditugu hangoak, bai? Venga, disfrutatu, Venga, gura, jo! Eta lekuko hartze berri bat, Urdazubiko godetik, Zugarramurdiko nahi. Ongi etorri Zugarramurdiko udala, esker mile korrika zantartza bat izu ere, goiti lekukoa, Zugarramurdi! Zugarramurdi ere! Hau, Zugarramurdi! Jipi japa! Jipi japa! Eta Zugarramurdiko udalek izan du orain, korrika megarri Zugarramurdi izateko. Herriak eta bateko horra, talentu du gainera, Zugarramurdiko alkatea. Hortxe lekukoaki. Haupa! Alkatea zara, Zuretzat bidegia. Orain arte,
Bortxinitan eta Bastanunetan, kate guztiak bertzen adregitan. Guzteko irri farrez, gire minez, egitidazun egarra. Nire zua izari da, ez zara gaueko zar bakarra. Ez zara, na. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Apa zogara mordiko da. Bueno, orain joanen da, mikrofonoekin argitxu bat zure gana. Ordan izien bat dago berde, euskaran ingonean egon ditu. Alden bezala, mantxo. Mantxo. Etxon, berriztasi favorez ez du entzun musika. Bueno, herria konten dela. Korrika berritz bigarren aldiz herritik barran pasatzea. Eta hori, dena korrikaren alde. Apa, argitxu! Tipi-tapa! Ezken bere argitxu! Apa zu! Altu batxa bai, altu batxa. Agazi, zugara murria dena, agazi, bidea iniz mantxo. Eta hemen betzea beste, zugara murdiko, udaleko kilometroan, batzordekide bere sartu zaizkigu. Orduan, txalo bero bat batzordekide. Apatu! 2 kilometro egin zaiz, Orain malda pilat eta... Tipi-tapa! Lekuko da, herria favorez, herria ahoratxe. Udara mordiko zuen? Oida, goiti lekuko eta goiti euskara. Bagazi, mantxo. Zugara murdire sartzen gara. Erran bezala bigarren aldi. Hau bazue. Tipi-tapa! Goizero irri farra. Tipi-tapa! Hau bazue. Negorka erasoa edo. Nekea eta negarra. Kontra erasoa. Alboan. Hau ez da lasterketa kompetitibo bat. Egunak mendea, dirudi ordea. Tipi-tapa! Bihurtu zorrela. Hautatu bidea. Badago aldea. Erori edo Mantxo, euskararen bidea. Laztu eta dap, elkarriekin dap, airean goa. Hauta digo, Zuk nirekin dap, nik zurekin dap, kolosal. Tipi-tapa! Guztiek erantzuna. Oida, goiti errotasunez lekuko. Eta goiti errotasunez euskara bera ere. Baina nire itzala. Bingaietik. Alboan. Guazin etxitera. Egunak mendea, dirudi ordea. Zorionak hartzela. Bihurtu zorrela. Hautatu bidea. Badago aldea. Zugaramurdi euskara doike izanen da euskara. Laztu eta dap, elkarriekin dap, Ez bada eskuara. airean goa. Zuk nirekin dap, nik zurekin dap, kolosala izango da. Eta Nafarroako azken kilometrotan gara. Laztu eta dap, Orain pite, elkarriekin Lapurdiara dap, pasatuko da korrika. airean goa. Atxaldean, Lapurdiara. Zuk nirekin Ongi etorri dap, korrikara. nik zurekin dap, Zugaramurdiarra. kolosala izango da. Denbora ederra, giro bikaina. Lasterkaiteko, espreski. Mantxo, hor aur batzuk sartu dira, hartu rimo lasaia.
Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Apa Zugarramurdi. Goe Zugarramurdi euskalduna. Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Zugarramurdi ere. Zugarramurdi ere. Apa Zugarramurdi. Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Garai honak izan zen, gure bizitza Norbaitek gura nahi badu hemen, erdia izan Eskatu da hori, edo, bueno, zati handi Pero bat, aidu, ez? Bat, ez? hidratatu Bat, ez? zaitezte favore. Guazin, guazin euskaraz. Zugarramurdi eskalduna. Hartu zuen rimoa, furgonetak kalatu gabe egiteko barru pixkatu zeleratu. Zuek lasai, lasai. Eta jendetza Zugarramurdiko plaza ere esperuan. Ikeragarriak. Aste arte buruzturi bat eta korrikak eskuarak duen ongi etorria. Herri txipi hauetan. Apa zuek, arrotasunez. Apa zuek. Zuek ze nervioak eta nola daude kontatu Zugarramurdin gaude, denak jendetza, alkatea eta zinen maldabeiti, baina gara maldagoitin beharra zen eta horretzate animetu, Ez, hoi herriko txiko gaindako. Bueno, kontatu, zer gize, ze hola inbertzeko jendeak uzite? Bestakit, kanpotik etorria die, atzotik etorri ziren bi autobusola, gazte batzuk algortakoak omen, eta gero inguruko herrietakoak ere ikusten dut hemen, baina... Eta zuekin korrika egitero ilusioz, ez? Kanpoko jendea ere Zugarramurdiak bai, batez ere korrikan parte hartzea. Bai, bueno, eta zer da zuretzat gaurko guna? Zari, postazuna, nervioak, zer dira? Dena bat, dena. Eta lekukoa non hartu behar duzu? Hementxe berian, hau dugu zure lekua. Nerea, denena, herrikoarena. Guk lekukoa, eginen dugu kilometrosoa lekukoa txandakatuz. Bale, oza, horrela hobe. Bueno, eta ja, nahi baitugu. dugu azkeneko txampa hemendik ja, iparraldera, ja zuzenian. Maldabeiti. Maldabeiti. Uste dut hemen iristen direla, bai, ongi segi, Gure uzapeza. Venga, agur. Zugarramurdi da bigarren aldiz korrika. Apa Zugarramurdi. Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Zugarramurdi ere. Zugarramurdi ere. Mantxo, ez dago presarik. Ez hurbildu furgonetara. Apa zue gora Zugarramurdiarrak, bigarren aldi zuen karriketan korrika. Eskuara egunero doike, baina korrika bigarren aldi. Hoi ere garrantzitsua da. Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Eta Zugarramurdiko karriketatik atra baino zitiago, hemendik 24. korrikan Zugarramurditik oroitzapen berezi bat, hemen gaur gurekin egon ezin diren pertsona horiek, gurekin ez daudelako, baina beti gure bihotzen daudelako, korrikaren batzorden eta korrikaren beraren parte zirelako, Xerman, Francisco eta Eneko, txalo bero bat, behatza goiti horiek oroitzeko, hau beraien dako da, bihotz-bihotzez, eta esker mile beraiei, urte guztietan induten lanengatik, erran bezala, Francisco, Xerman eta Eneko, gora beraiek. Eta gora zuen, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Hartu lasai, gozatu behar dugu gure kilometroa, zuen kilometroa. Ez dugu presarik, demora ederra, eguerdia, lanak akituak gara doike, minutuak zuzelanak. Haupa! Doiki lekukoa! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta aprobetxatuko dugu la bizkarra hori, kontixago la mozki bat egiteko. Herria giroan dela.
bitartean argazki bat iteko, hartu indarrak eskatuko datzen makurtzeko eta gero animaleko salto diteko. Eta, bueno, orain maldau akitzen delaik, Bitartean, txipi-txapa, txipi-txapa! Indartxu etorri dire, fuerte Zugarramurdiarrak. Bale, orain! Dena jautxiko gara, beiti! Bat, bi, eta hiru! Gainera, Zugarramurdiko kartelakin, agertu da justu. Argazkilariat erne ibili bada behintzat. Ez bada erne ibili ez dugu kontratu egiteko, Aupa zue, aupa leiane, Julen, Elena, aupa zue, goiti lekupa. Jipi-txapa, jipi-txapa! Jipi-txapa, jipi-txapa! Guazin entzinera, mantxo. Bigarren aldiz pastu berri da Zugarramurditik korrika. Historiako bertze momentu txiki bat, Euskaren historian. Momentu polidak. Gure burua egiten dugu opari txiki bat. Zugarramurdiarre, Euskaldunen burua egiten diozuena. Alere errapear da Zugarramurditik pasatu. Beti erosten dutela kilometroa nonbait, eta beti hartzen dutela parte korrikan, Alere errapear da. Apa Zugarramurdi Euskalduna! Guazen. Atarratzetik Bilboraino. Euskal Herri luze zabaleko errepietan barna. Bide. Batzutan goiti, bertzetan beiti. Jipi-txapa, jipi-txapa! Jipi-txapa, jipi-txapa! Zugarramurdi ere! Zugarramurdi ere! Eta Zugarramurdin hemengo xopa hauetan, mende beraunaldi transmititu da Euskara. Egin diren bortizkerien gainetik eta oien guztien gainetik, beti egon dira itxina segitu duten Zorgin Euskaldun eroak, eta hementxe gaude, oinorrekoak, lekupa eskutan, eta Euskara bultatzen, apa Zugarramurdi! Gora zuen! Zorgina ezpepinan hori da sortzen duena. Eta sortzen duena, bete zuen Euskara ere sortzen duzuen, sortu eta berpiztu. Jipi-txapa, jipi-txapa! Jipi-txapa, jipi-txapa! Eta aurten ez da larunbata baino zeientek eta aurten ere, Duela lau urte larunbata izan zen baina aurten ere. Ego, mieske! Aupa Joseba! Eta lekuko aldaketa! Antxo! Zugarramurdiko herritarrak agurtu! Eta Zoaz Nafarroako langileak hartu dute lekukoa! Ongi etorriko dira Zugarramurdiko bazterra huetan! Eskerpilea lekuko antzeagatik hemen korriakin bat egiteagatik! Jipi-txapa, jipi-txapa! Jipi-txapa, jipi-txapa! Aupa zuek! Zoaz Nafarroako langileak, gora zuek eta gora Euskara! Zoaz Nafarroako langileak ere Euskara etorke! Eta hementxeia, xaretako azken zatian ere sartuko gara, azken 2 kilometroetan. Iparraldeko langileak hemen daude. Lapurtarrak errelebo hartzeko prest. Baina bitartean, Zoaz Nafarroako langileak lekuparekin 1397 kilometroa du korrikak. Jipi-txapa, jipi-txapa! Jipi-txapa, jipi-txapa! Aupa zuek! Zugarramurdin ere! Zugarramurdin ere! Aupa!
Azteko agila torri zareten, Indartxu, gero ze hemen bazkalduko duzu edo nola? Hauek inguru ederra dira eguna pasatzeko, Hartu lasai, furgonetan, segitu behar du, eskalatzeko. Jipi japa! Jipi japa! Apa zuen! Eta, bueno, itxineko kilometroak ez dut erran, baina, kanpon ikasten edo lanean dauden Zugarramurdia roiei ere, YouTubetik edariko dira igual, korrika ikusten, Maieana, Josebine, Garikoz, roiei ere, agur bat, hortxe agurrak, haupa zuek ere, hemen zauden ez zuek ere, urrun xamar, baina mentxe. Ez duzte plano berik izanen korrika segitza baina segurazki. Horako Euskararen festa, goiti lekukoa goiti, zon Nafarroako langileak, haupa zuek. Mantxo, orain akituko da manda, orain bukatuko da manda. Jipi japa! Zos langileak ere! Haupa! Guazen! Orain jaman da beti! Jipi japa! Haupa zuen! Bio zuen! Gora euskara! Eta gora, zon Nafarroako langilea! Haupa! Indartxu zauztera! Oye, indartxu zauztera! Batzuk salto gaitzaretela aprobetxatu! Eginen dugu dugu salto! Orduan dik 1, 2, 3 erratean denek egin animaleko saltoa, bale? 1, 2, 3 salto! Epai! Guazen, aintzine! Guazen! Txop! Norbaitek nahi bali madu dantzatu ere galdu, Lengoan lagun bat, mareatuta pompa burua utzi du. Jipi japa! Guazen, panaje berra huetan garrena komika. Gutxi izanen dira Euskal Herri guztian, hau ez zain paraje politak. Orain berde, gainera hau da berria. Jipi japa! Baina, paraje politak dira, baina erran nahi dugu ere, paraje hauek ez daudela salgai, eta hemen bertako jendea bizi dela, eta bizioi guztia, eta tartean Euskara errespetatu behar direla. Orduan, bueno, paraje guzti hauen alde, eta hola segitzaren alde ere, pixka dei bat egiten dugu. Haupa! Jipi japa! Eta hemen jaba gaude unka batzuk persona, ez dakiz zenbat, baina haunitz. Ez dakiz bazkaldu duzuen, lanik ez duzuenin, batzuk bentzat ez dute lanik egin, egun muzian hemen daude. Bertze batzuk libre eskatua, bertze batzuk goizian lana igual, bertze batzuk atxaldean. Haupa, aintzinera lekukoa, aintzinera! Musikarik gabe, dantzartan horruka. Hola, azken metroan. Iopara! Jipi japa! Haupa zuen! Hau da energia, hau! Holako energia behar du Euskarak! Eta azkeneko kilometrora, xaretako azken kilometrora
eta hemen izaten da. Eskermit. Bon, lekukoak hemen ez ikusten ditugu. Bueno, benito meni egin barko dugu, ez? Bai, izaskunek solastuko du. Izaskun torri. Pues Venga. Bai? Bueno, hemen gaude, dagoeneko Zugarramurdi ere pastu dugu, eta ditugu Benito Meniko langileak borrokan, daramatelaia denbora desente. Zeinek lagunduko dit pixketerantzun batzuk, bai? Izaskun, zenbat denbora damarazu borrokan? Bueno, ja urte eta 4 hilabete inbertugu, ez? 170 egun. Wow. Eta hemen zaudete denak elkarturik, hasieratik elkarturik, azmentatik, eta segitzen duzu denak elkar. Bai, Ez dela erresa, eh? Ez da erresa, eta juntatzea jendeare bai gure lanean ez da erresa. Zentaz, goizeko turnan inbertze jende dago lanean, orai atxaldekoan sartu behar dute inbertze, eta bueno, torri gara alginuenak, eta... Bai, baino, pollita, talde pollita bildu duzu, bai, nik uste arro egoteko bezala dela. Hemen segitzen duzu, alduzen etorri zarete, eta ikusi dezatena Benito Menikoak oraindikan hemen daudela, eta borrokan. Bai, segituko dugu, hoxe. Uste naiz, onguna pasa, bai, eta, bueno, eta ikusi dezatela hemen zaudetela. Hemen gaudela, mil esker. Venga, zuei. Adio. Sol Nafarroko langileak, onaio etortzeagatik, txalo bero bat zuei, eta azken kilometroan, Benito Meniko langileak, hemen txe ongi etorri korrikara, esker mile, familia ontara elkartzeagatik, Benito Meniko langileak, barkatu, eta goiti, lekukoa goiti bihotzak, eta gora Benito Meniko langilea. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Benito Meniko langileak ere! Benito Meniko langileak ere! Hau pasuen! Ongi etorriak korrikaren familiara. Aurten animatu zarete kilometro batean parte hartzera. Eta denendako besoak zabalik ditugu. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Aupa, aupa! Aupa Benito Meniko langileak! Eta gora zaintza! Euskara zaintzeaz aparte, pertsonak ere zaindu behar direlako, eta horretan zuek badakizue zerbait, zaintzan inguruan. Eta zaintzan, bertzelanetan bezala, eskubide guztiak izan behar dituzuelako, gora zaintza eta gora Benito Meniko langileak. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuek! Eta orain, zuen artean lasterka aiden, eta bere burua euskalduntzen aiden orain lekukoakin dagon Carmenendako ere bertze txalo bat. Toledotik Baztanera bizitzera torri eta bere burua euskalduntzen aidelako. Aupa, Carmen! Gora Toledoko euskaldunak! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Bere amez gozoetan baiordea Josemari hau maite du benetan zer diren ezan ezinik babil zezkutaketan eta tristuraz beterik bizi dira penetan Jipi japa, jipi japa! Penetan Jipi japa, jipi japa! Maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak zuen aldarria, Euskal Herri guztiak ikusiko zuzenean orain hortxe kamara. Erekin zuen bakartan. Maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu. Bueno, xori txiki batek erratu Miriam Goirenetxeren urtebetetzea dela. Orduan, hemendik ere
zorionak, nahi bali maduzu kantatu, kantatzen animatzen bali mazarete ere, kantatuko duzu edo nola? Hau pasuen! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Hau dugu gure azkeneko kilometroa, ez, mugara iristeko, ziur hau ez dela kasualitatea izan, kontatu pixke zergatik aukeratu duzuen kilometro hau. Bai, Ezker Abertzaletik hartu ginen kilometro erdi hau, bertze erdie Benito Meniko langileek dute, eta justu hemen pasatzen da iparralde eta hegoalde arteko muga inposatu hoi, eta hortaz pixket aldarriz, bete nahi izan dugu azken kilometro hau, jendeai entenditzera mateko muga guretako ez daudela, eta lekukoa bezala Euskal Herria elkarrekin eta elkarlotik bizitu barra dela. Arras polita, arras ongi eta justu kilometro honek erranduzun bezala, ez, marka hori ekendu biharra dela eta zuek egiten duzuena, ez, horren arabera dela. Disfrutatu haunitz gaurko egunaz, egun zoragarria duzuen, eta, bueno, ea bertzealdean dituzen bertzeak esperuan. Hain egoin direla konten, bai? Gustora pastuko dugu lekuka. Den, esker mile. Esker mile. Ara, zorionak, zorionak. Zorionak. Eta Eskerbile Benito Meniko langileak eta azken kilometro erdi hauek errana Baztango Ezker Abertzaleko lagunen dako zuena da lekukoa berriz ere hementxeki eta intzane lekukoakin apa zuek jipi japa, jipi japa jipi japa, jipi japa hartu tranquil, mancho, mancho berriro ere iritsi zera urtek betetzera eta lekukoakin ordu bertza izanen Errigorako lankidea dena, Errigorako langilea, ez da nire lankidea, eta Errigora urten korrikaren omendu beraz, txaro bero bat Errigora ondako. Hemendik Nafarroa iparreko lurra hauetatik ere, gora haupa egiten duzuen lanangatik. Eta ederra induzuen pankarta ere, eskuara, lekuko askatasuna helburu, haupa zuen! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eskerbile, aste arte buruzuriak koloreztatzeari. Eta gora Baztango Ezker Abertzalea. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuen! Belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Eta Nafarroko azken metrotan sartu gara. Bistente, Korrika, Lapurdira, Goizen ere izan da, Nafarroa, Mortzizeta, Malerrekan, Bertizarana, Baztanen eta Xaretan. Eskerbile, kilometro guzti hauetan lasterka induzuenei, lekukoa, eraman dituzuenei, Korrikako kilometroak edo dituzuenei, batzorretan, antolatzen lagundu duzuenei. Eta Eskerbile funtsean, Euskaraz bizitzaten inguru hauetako jende guzti. Hoi delako gehen bat behar duguna, 375 segunetan eskorak pintzatzea. Eta hortan haitzen dire, haintzanetak ere, ez? Doike ba. Hau pasuen. Maitasun loreak zuretzako. Eta